erdi baten bertso batzuk egin ditun. Ez dira batekoak, ez dira bertso jarrietara iristen. Lehen 5 minutuz ensaioa egin dugu, bi soinu jole bikaina hauekin, eta akatzen bat baldin bada nerean kasartzea, ziur. Ez darritik justu xamar nabil, eta lehenagoko besantzun bezala papeletik kantatuko ditu. Urretxuenen gabirian, jende denen agirian, badakizue trenara bata nola idian. Abiadura handian, talgoan edo tranbian, gelditu gabe pasako gara urretxunagian. Premian, egin zuten autobia, hemen lubaki horbeterana handean zubia. Horak behar du haundia, irabaziak nundia, eitza gaineko raskazia goza bota zutelia. Zerri ederra baina, lurra jota imagina, ezkialdeko lurra roketa satorren azaina. Bertan gertoki haundina, gertuan ama Virginia, San Jose ala usoaren zain inor ezagina. Urolako trena zendu, ezin bizirik mantendu, bide gorria haren errainak gauzta gauzimendu. Orain aztekin omendu, betiko agarramendu, irudienez museo baten gehiago ematen du. Iparragirre jarria zela, senpelar berak esana, amaika kanta emazteta aur, hemen utzita joan zana. Ezkiotazun parte, azken arnasarte, baina urretxua fama. Urretxuken du dio ezkioi, protagonismo dandana. Iparragirren kantua, arbola bedeinkatua, urretxoarrek ere izaurrean plazatan natua. Herriakoan mentua, ezkurra ere santua, ezkerra darra dauka urretxu gehiago luzatua. Hirurogeiko hamarkada, etorkinen hamarkada, Franco plangile behartsuari nolako alarkada. Munduen jorko maldara, zartagin eta galdara,
etorri ziren etorkinekin oroitzen algara. Orbegozo euskaldunak, bertako ta erdaldunak, elkarren kontra jarri dituen balizko lagunak. Egun denak lan egunak, ta trikornioa dardunak, kuartela egindan hemen alboan jarri zizkigunak. Martin auzoa bravo, gaztelekua handago, urola trenan geltoki bikain izan alenago. Itzaspertu eta trago, gerozta rima gehiago, izketan normal aritu baino bertso ganaiago. Martxoa, bertsoa, multitzardama atxoa, aitona mona, heldu nerabe, gazte-gaztetxoa. Iaia herri osoa, giroa gozo-gozoa, humila ere oiu betean altxata basoa. Gazteleku intrepid fox, arrano aldirita motz, zenbat bertxori hainbat algara, ahoa bete gortz. Orondate eta bihotz, giroa ez da inoizotz, bingainan puntan hauek egitza bala bezain zorro. Partaidetzare aparta, lasatarrek dute marka, heli ekipoz lehiatu oida ez dator bakarka. Uxuek temple galanta, antxoleko arruti kanta, aita gitarra jotzen astea besteik ez da falta. Gaueko 11 aldean, gaztetxeko lokalean, bi talde elkar garaitu nahian egin alean. Gozatzen hainbat zalean, kabitu ezinik kalean, ziur bertsoa dela garaien bihar finalean. Non utzi dut zumarraga, urola errekak traga, zumarraga aipatu gabe aritu nahi zara. Gutarron kantada, inoizan egiten bada, zuen kontuak bertxotan jartzen saiatuko gara. Gutarron